Bueno, eta beste historia, oain neko famosua inda, zinean, pelikulo bat egin diot, eta zinean dabe, Unamuno, Miguel de Unamuno, bilbotarra, oain neko famosua da, baina bere garaian ala izan duzan, bere euskalduna zan, baina ba, bere ideak nola bat, hasieran euskaltzalia za, baina gero asko hitz egin zuen, ba euskerak ez zuen aurrera ikeri, eta euskera oso txikia zala, eta euskerak nolabait herri honek aurrera egin nahi balin bazuen, ba euskerak ez zuen dela nolabait leku ikan, eta arek esan zituen, ba bestiek beste, eta oso famatu izan zian hitz batzu. El euskera, enorme monumento de estudio, venerable reliquia, enterremos la santa muerte. Hoy izian, bere saldi hola famatu denak, intzianak gara hiartan. Gara hiartan, Peño Mari Otaño, zizur kildarra, lehen Jose Bernardo aipatu deu, haren iloa, oso famatu zen euskaltzalien artian, eta euskeran alde intzun defensa gati. Asko ibili izan Ameriketan, eta asko ibili izan hemen ere. Eta Ameriketan, seguru asko, ez zeo noain gomedi joikan, baino gara xamarren teatuko zen, Unamuno ze esan zitun, eta ez zeti imaginatu nahi ze saltu emango zuen, ze boti emango zuen, eitzoi gatzu zitunean. Eta pentsatu zuen berso hauek jartzia. Maixuari, dauka izena saia. Esa era zarra da, inoiz jakintxuak, egin hori dituztela, txit gauza txatxuak. Zailak dira bildutzen, ondra eta proetxuak. Nola ez du pentsatu, hau gure maixua. Gutxik letzen dutela, euskeraz targatik, izkribatutzen dezu, erderaz gotik. Gugeztazuk badezun, maitasunagatik, edo kalte gehiago, egitiagatik. Guk nahi diogulako euskerari fidel, ipinitzen diguzu bekozkuak goibel. Asko dakizularik gaizki zauden Miguel, ezin bihurtu leike amorradik igel. Gerentzako degula, naitasun urrilea, ta bestien ganako guztizko tirrilea. Beraz horren zitala, da euskal herrilea, haintxartzat aldaukazu, zere jatorrilea. Bilbaotik irten da, Salamankaraino, noraino joan zera de, zu Miguel noraino. Gu etorri diagatik beste munduraino, uste dut gertuago gaudela zu baino. Gu etorri diagatik beste munduraino.
famili guztia dia, egoera borrak, eta atzea apunte mali bagea, ba, seguro asko euskal familia askotan egoia. Gurean ere bai, gu beti jakin izaken duen, ba, bazala gure berratxonan, ama hemen dakat bere, atxonan, anai bat, fusilatu izan zana. Baina, bueno, egite esan, bai, jakin izaken duen, nola etorri zian, eulaten duen eta beste, baina, bueno, gehiegi ez. Eta lehen gurtian, haien ondorengo batek, deitu zian, eta zuten beak, historie, ben, histori guztia idatzi zuen, berratxonan anai hau eta berratxonan hau jartzu erra genitzen guk, gero paternan etorri zen, eta beste eulate ezkondu zen. Eta behintzat, ba, gerra garai etorri eta horren historia ahora esplikatu ziaten eta persua jartzen eskatu ziaten. Hogeita gehiago berso jarri nituen, ez dut anakantatuko gutxi batzuk, norbaite gehiago negari batzua, beste dut batek atatu, edo saio zua, edo, bolibitatzi dara bada hau. Baina, ba, pixka bat, honekin nahi duguna da, batetik ba, rekonozimentu batein, orduan gertatu zan guztiai, eta bestetik, ba, ba bueno, famili gehiago goia eta histori gehiago goia eta aldala ba, zaleatea. Eta gaine eskatu ziren gauza bat, behak idatzi eta omentze dugan bere, kasu honetan bere atxona hori, behak eskatu ziren atxona zan. Atxona hori ba, nola egin izan, baina inork ez zula kontatu amona horrek zen iseri pasako zikun. Eta pixka bat amonan paperetik ja, bertsoa jartzie pentsatu nuen, eta ba, historia behak idatzi eta bezala da, kontatzen. Bertso asko dira eta gutxi batzuk kontatu. Hogei garren mendea astetikan berta, Iruñan sortu nintzan mundura zer gerta. Neun auzue Martina Ruiz de Galarreta. Nere familiari isota arreka. Izkutuan egin dut hainbat negarreta. Gerra garairik ez da igaro barreka. Izkutuan egin dut hainbat negarreta. Jakin nahi dituenak jarbeza arreta. Naizoen baitek bestela pentsatu lezaken. Danak txuri edo beltz ez dira izaten. Neskameari joa onenak ematen. Militarra rastoko familia baten. Militarra rastoko familia baten. Aitaren abizena Montaner zeukaten. Militarra rastoko familia baten. Geroago dezente lagundu zidaten. Oiartzungo seme bat nuen ez senargai. Mila behatzireun da emeretzian bai. Elkar hartu genduen amets gozotan blai. San Saturnino Eliza ezkontzako talai. Felix Goia izan zan neuretzako galai. Sei seme alaben aita bi aizpalaua nahi. Felix Goia izan zan neuretzako galai. Eulaten bizi ginean justu bainan alai. Hogeita amaseian altxamentu gala, Rufino alegria denen buruzala, fasistek hartu zuten eurlaten udala, gureak kartzelara zakurrak bezala. Iruñan askatzean entzun zuten ala, prest zeudela kanoiak fusileta bala. Iruñan askatzean entzun zuten ala, zertan hola genbiltzan pentsa genezala.
osagaiak bai zeuden eutzean, fusilaz baitu zuten grinak erretzean, berata zenbait lagun babesik ezean, tiro soinua entzun ondoren ertzean, Felixek alde egin zien gau beltzean, tiro soinua entzun ondoren ertzean, beldurra nagusitu zen gure etxean. Loerne egitea badakigu zer den, abuztuko gau hartaz oroitzen naizeren, rekete kuadrilla bat errespetu zerren, gurean sartu ziren arro bezain lerden, agintzeko bazuten indarrainak hemen, zuentzako lekurik jada ez da hemen, agintzeko bazuten indarrainak hemen, alde Nafarroatik egun bat baino lehen. Danak gera personak, danak hankabiko, amorru hori nondik zuten gurekiko, eurak zituzten armak gukitzatakio, lautrapu hartu eta erdi belauniko, senarra eta bilok zein eskamutiko, etxeko astua eta kumea periko, senarra eta bilak zein eskamutiko, eulatetik joan ginean baten bat betiko. Hernan irabidean beldurreta malko, Felixena nahi josean bizizalako, Tolosa pasa eta irurara salto, muga hau ez genduen gainditu ahalko, eulate arbat baizan sugearen kalko, naizan pasako ziran eungu ezelako, eulate arbat baizan sugearen kalko, ezagutu hortuko eman digu alto. Ezagutu izana izan zan krudela, aurrerantza pasako baiginan bestela, eulate arra arro ipini zen bela, semezaren amauro bazera matela, kontra hasi zan Felixatia onbezela, amasei urterekin gazte egizela, kontra hasi zan Felixatia onbezela, orduan beraren zat izan zan kartzela. Berriro Tolosara egin behar jauzi, akuarta lamentura ez epai ez hauzi, orduak pasa ziran beldurra nagusi, noiz baita tera zuten ta fusilak luzi, tani atarian zaisei umeta guzi, aurrian zera maten bultzaka itxusi, tani atarian zaisei umeta guzi, gehiago aitarikan ez zuten ikusi. Hogeigarren mendea astetik anberta, Iruñan sortu nintzan mundura zer gerta,
Ni nauzue Martina Ruiz de Galarreta, nere familiari isota arreka, izkutuan egin dut hainbat negarreta, gerra garairik ez da igaro barreka, izkutuan egin dut hainbat negarreta, jakin nahi dituenak jarbezarreta. Saio bakoitzian txerita behin behintza sartu behar izatea dugu. Eta erran izatzen ez dugu zen, gero. Bueno, bain, historia pixka kontatuko dugu. Txerita eta gero ze kontu izate ziren gara jartan da, bueno, gero segiko dugu, xerpelarren ondoreko ginda. Bueno, txerritak sai asko dauzka, saio bat oso osu eileik txerritan endik. Baina, bueno, gaur kantatuko dugunak, famoso xamara digual ez dugu dugu txerritik hildala. Nunbait, ba, txerrit egin zala, pasaz, zurrumurrua batean inbestea, eta zurrumurruoi, eta xente zabaldu batean, ba, txerritak berso batzu jartzen. Zun bertso asko dian, joan hildau kantatu. Txerrita hildala sortu omen du aurrinaz piko atxuak, pena galanta hartuko zuten senideta gurasuak. Aizer negarrak nere iloba eta koñata agaxuak. Bizi naizela jakin dezaten jartzera nua bersuak. Pamplonan badet bize bazar bat gure etxian azila. Artxe eman da hartua naiz di bataiuaren grazila. Argana ere ailegatu da hil naizela notizila. Kotxara ura anomen da bilguzila lutoz jantzila. Pamplonan deran izeba zaharra zenbatxu maietetan nik. Ez derizkiot inortxok ere asmatuko lukianik. Kotxara arek abisutxo bat jaso bihar du nigandik. Lutu hori jek erantzitzeko bizi naizela oraindik. Zeruan dauden santu eta santak daude triste eta serillo. Gure auzuan bizi da Natxo sorgin bat dala merillo. Baldin jainkuak salbaziorik ari ematen badillo. Humildade eta errezatziak askorik ez du badillo. Baldin jainkuak salbaziorik ari ematen badillo. Humildade eta errezatziak askorik ez du badillo. Kantatzen zuen bersolari gizonezko emakumezkoagatik eta hola, eta emakumezkoen bersuak ez dira inezagunak, baina tarteka erantzun egite zuen, eta gure gana iritsi dian batzuk, behintzat badazkau. Hau, tankerako kasu bat izan duzan, Bilboko Ibaizabal aldizkari,
Jarri zuten gai bat, naso jarri idazteko, sari bat, sariketa bat. Neska zarrai, bersoi gaurena jartzen zizkide nahi, sarina. Eta zer da eta Errenteriko Enrique Elizetxea, bueno, liberal bat, omen zan, diru puskar batzekan gizon bat, harrek jarri omen zion bersu eta harri irabazi sarina. Eta sekulakoak esaten bentzutu neska zarragatik. Eta, Errenterin, neska zar zianak, asarretu zian erabat, beakin, eta bazan bat, Josepa Antoni Aranberri Petriarena, Xempelaren hilbio bat zan hau, eta oso persoari hona, eta eskatu zioten emakume hauek behai jartzeko erantzuna. Enrique honi erantzuna. Enrique omentzen oso ezaguna, ordutxe oso gaizki gehona, gaina, herri gaxoik eta ebilea, eta emakume horiek beha, gaina, asko laundu omentzioten, eta minduta zuen erabat. Gaina, Enrique horren arreba bat, neska zarra omentzen baita ere, oinkuaren jakua. Eta, bueno, gara jartako errentela, ba, horaxe izango zen, barriatxo bat, oso ezagunak omentzio danak, eta behintzat, Jose Pantxonik jarri zituen, bersoie. Lehin omentzizkion, Enrikei bere etxeko lehiuen utzi. Gainean nota batien jartze omentzion, ba, letu itzazu bersoa behar, eta una egitze bat zaizkitzu, oike, Ibaizabalea eaman, ia publikatzen. Eta Enrikek, hartuta eaman, eta publikatu, ino omentzizkion. Eta kantatu bat joan, bersoa partu. Muietat. Ez nuen bada pentsamenturik zuri bersuak jartzeko, baina lagunak esan didate isilik ez geratzeko. Motibori ganezegu eman zu horrela mintzatzeko, ez diren gauzak esan dituzu, nahiko da minberatzeko. Ibaizabalen sari txiki bat irabazteagatikan, gogora etorri zaizun guztia esan dezugu batikan. Nik esan bihar banu munduan, zaude gaur gure gatikan. Zu sendatzeko sendagarririk, etzan inungo botikan. Erne gatutzen bizi gerala, senarga irikan ez da. Nidak idala nere inguruan, horrelako origan ez da. Neri sinisten ez badidazu, etxian hasi galdezka. Ibaino beto emango dizu, bizentak errestu ez da. Nunbait eskia omen degula, gehienun errematia. Nere ustetan, seguru ez da ezkondutare, bide hortara ez joatia. Baina ikusi degun ezkero, daukazun borondatia. Ebitatuko degu jotzia, zure etxeko atia. Eda betxoko nere lagunak nahi nituen anparatu, haiek eskatu didatelako ditut bertsuak paratu. Gusto badezu Ibaizabalen oiegen
kopiatu. Eta saririk iristen badan neska zarrazako horratu. Usto badezu ibai zabalen oiek ere kopiatu. Eta saririk iristen badan neska zarrazako horratu. Azaltzen dana, zakarra deitze ziena, boza oso zakarra zulago nun bai, eta plazan etzen ateatzen, baino oso bertsolari hona zan da, bertso jartzari aparta. Nun bai, hau tabernan zeonian, abisio pasatzen omen ziren, Pellorrotai, zakarra tabernan zaba, eta geistu omen zabeti bertsota horre, neurriko kontraioa omen zuen. Nia, uzoko omen zuen da neurriko kontraioa. Eta nun bai, zakarra honek ba, izatzen zion bere gora berak, eta gora bera ondixan barren bat izan zuen, txurik egingo errotako nausileakin. Larraulen dago, txuringain, da hango nausileakin, gora bere izan zuen bertsoak jarri zizkion zakarra horrek. Txuringaingo errota, errota lasaia, datorren aliari alegina saia, amarretatik zazpi egiten du zaia, gainera usalitzak ez balu saia. Joakin txuringa inguak kontu txarrak dauzka, harriak eiten dio alia bitpuska. Ordu terdi gutxina aztaluari ozka, erdika bat jatia etzait gutxi kosta. Garizuman bezela nabilni barauan, goserik ezin kendu ez egunta ez gauan. Egin alak eindare ezin pasa hauan, betiko bildurtu nahi zikiokoten hauan. Olako errotariak munduan nordia, irin usain du nadu neuretzat gordia. Hor zierto janezin da haotik anlerdia, berriz ere izango dut kolore berdia. Por cierto, janezin da haotik anlerdia, berriz ere izango dut.